Site bat sortzeko egin behar dugun lehenengo urratsa da aurkitzea Googleen barran. Behin aktibatuta eskatzen digu zein den guk daukagun Gmaileko posta elektronikoaren helbidea. Sartu dugunez gurearekin hemen aurki ditzakegu sortuta dauzkagun posta sites guztiak. Site berri bat sortzeko egin behar dugun gauza bakarra da hemen dagoen leku honetan sakatu, hautatu gu nahi dugun plantilla, normalean beti zurian hartzen dugu, eta kokatu izen bat. Adibidez, sartzen baldin badugu hemen agertzen den anti-spameko kodea, eta sakatu hemen agertzen den botoia, lekua sortzen da. Site da kuaderno bat izango balitz bezala, eta lehenengoa eskatzen digun lehenengo gauza da orrialde nagusia. Orrialde nagusi honetan idaz dezakegu nahi duguna, eta izango da guretzat portada izango balitz bezala, edo lehenengo orrialdea gure kuadernoan. Hemen gauzak sartzeko egin behar dugun gauza garrantzitsua da editar pagina hori. Behin sartuta alda dezakegu izenak, adibidez eta barruan dagoen testua. Hemen barruan koka dezakegu irudiak, soinuak, bideoak eta nahi dugun guztiak. Horretarako hemen txertatu agertzen zaizkigun aukera guztiak. Irudiak, link bat, mapa bat, dokumentoak eta denetariko. Hori behin eginda eta ahaztu gabe, eman behar dugun hemen agertzen den gordetzeko tekla bestelak egindako aldaketa guztiak ez dira geratzen. Hori behin eginda, eta hemen hartzen baldin badugu web orrialde hori, hau izango da hemendik aurrera gure site sortuta agertuko da. Beste horri bat sortzeko, egin behar dugun gauza bakarra da hemen, hautatu zen motako orrialdea esan nahi dugu, printzipioz hartzen dugu web, eta ematen dugu izen bat. Adibidez, koka dezakegu gure orrialdea, orrialde nagusian dagoen mailan edo honen menpe. Printzipioz, bai berbera mantenduko dugu. Sakatzen dugu sortzeko eta badaukagu. Beitu, hemen daukagu orrialde nagusia, ezin dugu editatu eta lehenengo orrialdea berriro editatzeko hemen sakatzen dugu. Demagun hemen irudi bat txertatu nahi dugu. Horretarako hartzen dugu irudi bat, adibidez hau, eta baina itatuta ez dugu badietz, eta kokatuko da. Hemen agertzen diren irudiko konfigurazioak, non kokatu egon behar den, ze tamaina eduki behar dugun, ia tekstua ondoan edo jarraian ipini behar dugu, edo ezabatzeko irudia. Ez ahaztu, hemen egindako gauza guztiak finkoak geratzeko, sakatu behar dugu hemen.
Horrexegatik hemen orrialde nagusian ez daukagu irudirik, bakarrik agertzen dago sortutako taldea, eta lehenengo orrialdea dago, lehenengo orrialdea gure izena, eta txertatutako irudia.